Zuei zer iruditzen zaizue siesta egitea? Nor da, siesta zalena? Ni. Idertxo, bai. Zein iraunetakoak, Ider? Saiatzen naiz motzak, Ja, baino beti ez die motzak. Ordu bete inguru. Batzutan, ordu bete, Bai. batzutan, Gehitxo niretzat, Ez, hau landako zuaina salona, ederto. Niri oso ondo, baina miluzera erne etorri. Eta... Bai ez? Bai. Jarraitu Sergio Leoneren film honen titulua, Ona, Itxusia eta... Guapoa. Dakizuenez, miluze programa serio bat da. Nik izan nuen muleta, moztu behar izan nuen... Miluze gaitxik. Zuzendaritza gala egin duta. Justizia, muleta bueltan. Zer zara, Miley Cyrus zara? Ia ba, hemen hau programa serio bat da. Ropa grabatzera joan izen muleta ustez. Hau zer da? Nor jarri didate hemen ondoan. Bueno, gutxi gora bera. Come on, let's go and play. Nerea pistola gaterata, Guau. Anymore. Come out. Claro, es que olagarroa indetu baino peia ez. Olagarroa, egin zenezake? Guau, hace olagarroa. Urrengo astean, gehiago! Agur. Bai, eta zuekin oso gustora. Guzuek azte bai, Bai, oso gustora. Esaten gabiltze. Gu gehiago. Bai. Gu gehiago.